da, ezta? Naiz ta gogorrena pasau, mendate hau luzia egiten da eta azkeneko kilometroak oso gogorra egiten dira. Hemen atzean Gesinkek darama ardurarik gehien eta ziurrenik Valverde eta Samuel azkeneko kilometroan beti bezala ba aurrea egiten saiatuko dies. Lasterketa buruan Radio Xakeko Christopher Horner iaz kontadorrentzat aritu zen mendate honetan lanean Christopher Horner, gero etzun itzulia bukatu erori eta sorbaldan minatuta lasterketa utzi egin zuen. Christopher Horner ondo dabilenean nabarmentzen den gizona da. Ba, eta lehenengo metropolita hartu ditu, oso metropolita hartu ditu Hornerrek. Da lehenengo unien bertan erakutsi zuan oso ondo zatorrela behorrek ataka zuan hor putxetan gora, baina ikusi dakoa hor indarroien neurtu inbiar dia oain Samuel uste datzetik pixkat moitzen hasi dela, ikusiko dugu aber indarrak ondo neurtze junda eta goixan ze diferentzia daka. Ez da irabazlea, Christopher Hornen, bere azken garaipena, 2006ko Romandiako turreko etapa bat du. Eta Samuel aurrea, Samuel aurrea. Samuel egatzen utzi ditu Jesin Valverde eta Jan Christopherot. Aurreneko egunean ez bezala gaur, asturiarra, indartxu, ondo, bere mailan. Lasterketa buruaren bilak, Samuel Sánchez. Pena, saikapen nagusian duen atzerapena. Minuto eta... Berroi segundu inguru batzerapenarekin da Samuel Sánchez atzera begira zuloa egin du, aurrean Horner du. Hau da burua, Christopher Horner. Aurten Sardinian bigarren izan da. Iaz etzen ohorezko postu bakar bat ere lortu. Orain bi urte Lombardiako giroan zortzigarren, ez da irabazi inoiz izan Samuel Sánchez. Baita, Horner ikusten da, ba, oso desarrollo gogorrarekin duala, ezta? Samuel askoz errazago ikusten da, atzetik tartea egin dio Valverden tropeltxo horri, eta ikusten danez, ba, oraindik lasterketa gorri-gorri dago, ezta? Gorri ikusten danez ez dute gaina hartu, gainera, ba, gaina hortan be aldapa jitsi izten da, baina pedalak gogorre mon behar dira. Eta ikusi genuen kapekik nola lortu zuen garaipena eta gaur be ba buelta eman dezake lasterketa honek. Hiru helmugarako bigarren postuan Samuel Horner, 28 urteko estatu batuarra. Nik uste Samuel bat ingo gala Hornerrekin. Oso diferentzi txikisa dira eta nik uste gaurko etapa aurreko bikotearen menpe ongo gala. Jesink eta Alejandro Valverde hirugarren eta laugarren postuetarako. Eta diferentziak uste lehen urtien baina geixo behar dela. Perot, Olantxe, Andi, Beinat. Eta hor da Beinat, Andi Eslekekin. Hune batzerako buruan Horner, Samu bertan, Samuel Sánchez bertan. Samuel sartzera doa, begibistan du Samuelek motorra tartean. Hor da Samuel Sánchez. Bai, hor ziurrenik indarrak gordetzen joango da eta saiatuko da, ba, harrapatuaz batera atzean uzten, ezta? Saia izango da, baina Samuelek esprinean asko hobeto moldatzen da Horner baino eta aukera asko gehiago ditu garaipena lortzeko arrate. Euskal Telebistari den ere irabazitako da arratieko etapa Laisekarekin, David Herrerorekin, Igor Antonekin gertu izan zuen, gaur Samuelekin lor dezake, Hornerren gurpilan sartu baita Samuel. Eta atzela begiratzen dute, atzean Jesink eta Valverde datoz, eta Perot atzerago. Eta Beñat Intxausti, Andi Eslekekin atzerago oraindik. Valverde eta Jesink. Eta maillota Horner entzat izango da. Nik uste haue bisiak alkarrekin itzeingo dela eta Samuel entzako etapa eta Horner entzako maillotori ba itzein da gongo iala eta ondo arrelauko iala hortik handa helmuga bitxertian. Euskal Tele Euskadiren denboraldiko lehen garaipenaren atarian ote gaude. Horainik irabazi gabe da txeko taldea. Hemen txedu aukera Samuel Sánchezekin. Eta atzeko abe, konpundu beharra dute, ezta? Valverdek ezin dio Hornerri segundurik utzi. Arriskuan daukalako gero
erlojuz kontrako hortan irabaztia eta atzeko eribe komeni zaie ondo konpontzea. Iko pankartan orantxe Valverde eta Jezin, aurrean Horner eta Samuel Sánchez. Ez dago aldea hundirik, ez dago aldea hundirik. Kilometroko pankartaren bila. Ez dago aldea hundirik, baina oso gutxi geratzea, Fermen. Eta beherantza gainera. Bai. Ni pentsatzea garaipena aurreko bikote hontan egongo ala. Da bikote hortan garbi-garbi izango nuke Samuelen aldeko apustu ingo nukela. Samuel zeikapen hausian minutu eta 40 segundura dago. Ezkerrean lasterketa burua eskubian buruaren bila doazen Valverde eta Jezin. 6 segundu besterik ez. Mailota Hornerren zala unionetan. Bai, da Hornerre be tiratu beharra doka, ez da, horre ezin da egon atzera begira, batez be ba garaipena hor daukalako, da Valverde arriskutsua da. Valverde aurrera, Jezin gurpiletik atera eta Valverde aurrera, Valverde begin istan ditu Samuel eta Horner, Samuel atzera begira, azken kilometroa. Samuel moitzea alda, sartzera doa, Valverde sartzera doa, erne, Valverde sartzen bada, gauzak asko zailduko zaizkio Samueli etapa irabazteko. Horner, Samuel Sánchez eta Valverde sartu da. Alejandro Valverde burura llegatu da. Eta orain arrisku gehiago, ezta? Samuelek Valverde apur bat horre engainago egin behar dago, ezta? Biak hor zain dizela, Valverde badakigu oso gogor da torrela. Eta orain maillota Valverde entzat izango da. Eta garrantzitsua da hor azkeneko biurgune hortan lehengo sartzea. Aurra eta pamaiera, Samuel aurrera, Samuel Sánchez aurrera doa. Valverde ditzei hori importa. Valverde Horner, Jezin kallegatu da. Samuel Sánchez, bakarrik ari da geratzen. Samuel Sánchez etapa garaipenaren bila. Euskaltel Euskadiren denboraldiko lehena arraten. Non eta arraten. Osta zaio taldeari, baina ara. Hemen da denboraldiko lehena. Eta izan diteken garaipenik handienetako bat. Arratekoa. Euskal Herriko itzulian etapa. Samuel lehen ere irabazia da Euskal Herriko itzulian. Hiru etapa baditu. Gaurkoa laugarrena. Bigarren Valverde. Eta maillota Alejandro Valverderen tza. Bai, Valverde atzean geratu da nonbait Perot eta Beñat Intxausti. Eta Beñat ere oso ondoa, Beñat hor Mauri txarra pasatu, baina ez da ito. Hor dira Beñat eta Perot. Bikain Beñat. Oso ondo. Nik uste gaurko egunean Euskaltel Euskadientzako gauzak oso boro bilarten dela. Kunegoetan diosek sartu dira. Kasar, Purito Rodríguez eta Pinoti. Era bat hautsita. Iaz baino hautsita.